Amen. Bedeinkatu azu, emakumeen artean, bedeinkatu zure semea Virginetan hartzuena, izarrez gora kasoa, bularrez asetzen duzu, zure gile den haurtsoa. Bedeinkatu azu, emakumeen artean, bedeinkatu zure semea Senideok, eskerrak eman dezaizkiogun jainkoari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, garaipena eman digu eta. Atza eta indarrari, orain eta beti. Emakume guztien gain, goratu du jaunak Maria. Eta beraren hitzean uste hon dutenei, itxaropena eman zien. Senide maiteok, gure jainkoak berriro ere elkartzeko poza eman digu. Eta hemen gaude Arantzazuko Andre Mariaren oinetan elkartuta, ongi etorriak denok. Bederatzi hurrena hemen ospatzea, amaren eskolara etortzea da. Amaren gandik ikasi nahi dugu, kristau izatea zer den. Eta gaur, espirituak bizia ematen duela, hots egin nahi dugu. Lehenengo egun honetan, espirituaren airea sentitu dugu aurpegian. Espiritu Santuak ari du bere lan suabea gure bihotzetan, Elizaren barnean eta mundu osoaren ere bai. Kanta dezagun beraz pozik eta jaso dezagun kantuz eta eskerronez, Mariak ematen digun lehen ikasgaia. Espiritua ari dela gure artean bere eragin ederraz. Kanta jaunari, guztion kantu berri, Mariaren agertu baita, ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendetzarekin. Jaunak egin jaunati, maite dituzten guztien zatmazten haundi eta eder haren lana, beti iraungo duena haren zuzentasuna. Beldur diotenei janaria eman die, bere itunaz beti da jo oroituko zaie. Berak eginen indarra berak utzio bere herriari, azen diegaz gabetasuna emani. Harek egin dituenak zintzo eta zuzen dira, haren agindu guztiak sendo dira. Mendetarako ezarriak eta berdigu, lehiaki emanak eta zuzen diru. Askatasuna bidali dio bere herriari, betiko ezarritu bere
eta gurgarriaren izena. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Jainko altzaitu, egin Maria, eta jauna zurekin, dormean dizu, jaunaren morroiak goretzazue, jaunaren izena goretzazue. Eguzkia sortu lekutik sartzen denera, goretzia izan bedi jaunaren izena. Nor da jauna gure jainkoa jakori, goian eseria dago, eta begia jartzen du zeru eta lurrera jo. Eseri eratzi dezan nagusiekin, bere herriaren nagusiekin. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Jainko altzaitu, egin Maria, eta jauna zurekin, dormean dizu, dardarazi. San Lukasen evangeliotik. Handik 6 hilabetera, Jainkoak Gabriela ingerua bidali zuen Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena. Eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariarenean sarturik esan zion, agur Jainkoaren gogoko hori, jauna zurekin. Hitz hauek entzutean ikaratu egin zen Maria,
Eta gur horrek zer esan nahi ote zuen galdetzen zion bere buruari. Aingeruak esan zion, ez beldurtu Maria, jainkoak gogoko zaitu. Ara, haurdun gertatuko zara, semea izango duzu eta Jesus ipiniko diozu izena. Handia izango da, goi-goikoaren seme deituko diote, eta bere aita Daviden tronua emango dio jainko jaunak. Israel herriko errege izango da betiko, eta beraren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, baina nola gerta daiteke hori, ez bainaiz gizon batekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua etorriko da zuregana, eta goi-goikoaren indarrak hodeiak bezala estaliko zaitu. Horregatik, zuregandik jaioko dena santua izango da, eta jainkoaren seme deituko diote. Begira, Elisabet zure lehengusina ere haurdun gertatu da bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omen zena. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinezkorik. Orduan esan zuen Mariak, ona hemen ni jaunaren mirabea, gerta bekit zuk esan bezala. Eta aingeruak utzi egin zuen. Zenideok, azken afarikoan hala esan zigun Jesusek, ez zaituztet umezurtz utziko. Aitak laguntzailea, Espiritu Santua bidaliko dizue nire izenean. Eta arrez gero, Espiritu Santuak atergabeko lana egiten ari da munduaren bihotzean. Isildu ezazue bihotza, nire presentzia sumatzeko. Atera zaitezte bizitzaren itxasora, han arratseko ordu gozoetan, nire airea atseginean, nire mezua jasotzeko. Bihotzera ez da builaka hitz egiten, maitasunak gozo hitz egiten du. Eta nik bihotzera esaten dizuet nire hitza. Gordean esaten dizuet maitasunaren hitza. Begira ezazue zenbat jende ari den eguneroko bizitzan bestei on egiten. Ikas ezazue txikian eta xumean begiratzen, eta han ari naizela ikusiko duzue. Begira iezaiozue Nazareteko Mariari. Haren etxera sarrarazi nuen nire aire eragilea, eta Maria dena bizi berriz jantzi zen. Hark bai jarri zuela bere bihotza espirituaren eraginerako prest. Ikas ezazue beragandik. Ona espirituak esaten duen hitza, nik biziaraziko zaituztet, nire airez arnasa emanez, belarria duenak entzun dezala, bihotza duenak sinetsi dezala.
bete ditu goze zeudena, eta eskutzik bidari asko zutena. Ere gainatu du Israel bere borroia, berugia gogorra zaiona. Gure gurasoei alazien izemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. Aitza baitari eta segeari, eta Espiritu Santuari, hasieran zen bezala, orain eta behin, bizarri eta bizarrietan arte. Senideok, orain otoitzean jarri eta Espiritu Santuaren arnasa eskatu behar dugu. Dena biziarazten duen Espirituari egingo diogu dei. Gure bizitzetan bizi arnasa eman diezagula eskatuz. Esan dezagun. Espiritu Santua emaiguzu zure arnasa. Espiritu Santua, emaiguzu zure arnasa. Itxaropenaren iturri zaren Espiritu Santua, eragiozu zeure indarrari eta piztu itxaropena etxi duten guztiengan. Etxi dutenentzat itxaropena eskatuz esaten dizugu. Espiritu Santua, emaiguzu zure arnasa. Gizon emakume guztiei bizirik irauten diezun Espiritu Santua. Indartu ezazu gaixoen ezina, poztu hilzorian daudenen une latza, gozatu sufritzen dutenen larrialdia. Sufritzen duten guztientzat zure laguntza eskatuz esaten dizugu. Espiritu Santua, emaiguzu zure arnasa. Gazteen bihotzak indarrez jazten dituzun Espiritu Santua. Emaiezu gure gazteei bizitzeko ilusioa eta emaiezu etorkizuna argitzeko argia. Gure gazteentzat bizipoza eskatuz esaten dizugu. Espiritu Santua, emaiguzu zure arnasa. Herriak elkartzen dituzun Espiritua, zure eragina eskatzen dugu bizibarrean dauden hainbat herrientzat. Duintasunaren aireari eragiozu munduko herri guztien ibilbidean. Munduko ondasunak ongi banatzeko korajea eskatuz esaten dizugu. Espiritu Santua, emaiguzu zure arnasa. Zatoz, bai, Espiritu bizi emailea. Zatoz eta poztu itzatzu munduko bihotz eroriak. Ikus dezagula zuk munduan ari duzun askatasun lan azken gabea. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita nostra, esperanza salve. A te clamamos, exules Filii, a te suspiramos, y en mentes temblores, in la lágrima ella ergo advocata nostra, y los tuos misericordes hazlos volver. Jesús benedictum fructum ventris tui, nobis
dira bitarteko, Jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen. Amen.